Primeran B2, 26-3. Jendetza ikaragarria San Mamesen 2. Nik iruditzait ikaragarria. Eta aurten San Mamesen jende gehien bildu duen partidua mutila neska izan. Duda barik, bai. Partidua reala izan zen. Eta Europan marka jarri duena. Seguro, eta munduan jarriko zuen. Munduan, Argentinako bat da bilbueltaka. Mexikokoa idanean. Mexikoko ligako partida bat kenduta, gainerakoan, eta Washington Posten, eta lehen xikarrasnan lankidea kontatzen zigun, izan duela oi hartzuna. Eta gero komentarioak ez dira egiten Bob Dylanek Donostiko hondartza betetzen duenean doainik izan da. Segulako konde pila, eta nioz dut, segulako konde pila Donostian, Mikel Laboa eta Bob Dylanen kontzertuan. Eta gero ez du jartzen din jor titularrazpian, baina doainik zen eta orduanezako meritoren. Gauza batzu egiten dira gaiztokeri, uste ikaragarria dela ikustean. Bueno, gaiztokeri hori matxismo esaten zaio askotan. Baina izan nahi nuen bidiatik. Bueno, eta hau dana esan da, eta ni argi gelditzen da ni atletizalean hasen eta hori, nik uste dut. Nien ez jabetu. Bueno, aurrenko aldia da Jasonekin nagoen, aspaldiko ezaguna do. Ezaguna gara, baina ez jabetu atletizalean. Jasone hori esan da? Hori esan da, nik uste dut, gaur, benetako zorionak realeko neskek merezi da bela, partidua irabazi eben, eta finalerdietara pasatu dira, eta gaur atzo San Mamesen gertatutakoa gertatuta, eurena gelditu da bigarren maila baten moduan. Bai, baina lau eta huts. Irabazi zieten realeko neskek raiokoei, eta esandakoa zuzenean semifinaletara pasako dira, eta ze gustora zeuden. Sandra Ramajo entzun dugu. Eta uste dut, zubietan jendeak sartzeko bat ere problemarik etzu leuki. Esan digutenez, oraindik ere lekua bazegoen zubieta betetzeko ere. Hori geratzen dena, Ez ni gauzatxo bat esan niko nuke. Bueno, lehenik eta behin, nesken delako ez zait futbola interesatzen hasi. Osea, ni ulertzen da hori ere. Ba ez padare, bain konbertitu da futbolaren fede berdaderora, ez. Baina iruditzen zait, garrantzitsua dela pixka bat ikusgarritasunaren inguruan gogoetatzea, ez? Eta ez bakarri futbolaren kasuan, baizik eta emakumeen kirolean oroar. Beste adibide bat emango dizuet. Oain dela pare bat aste, beraberak hartalekun jokatu zuen partida bat. Nik ez daukate zer, bidebietako oiko kantxaren eta hemen gaskako partiduen aurka oso toki duinak iruditzen zaizkit. Baina hartalekun jokatu zuten beraberako neskak eta hartalekura joan ziren normalean bidasoa ikustera joaten diren asko eta asko, beraberaren partida bat sekula ikusi gabeak, eta nik behin baino gehiago, azken aste hauetan bati baino gehiago hori entzun diot, aizu, haze partidu, haze nola jokatzen duten, ze honak, ikusgarritasuna gaur egun batez ere eszenatokiak, hori zaintzeak, areto egokiak eskaintzeak, balio du azkenean nabarmentzeko importantea dana. Kirolari hauen maila norainokoa dan, kirolari hauek askotan batere ez kobratu arren edo oso gutxi kobratu arren egiten duten alegina aintzat hartzea, eta hori, momentu honetan, bagaude alako euforia modu batean, ez, argazkia izugarria zen, San Mameseko argazkia zen pasada bat, baino beste maila batzuetan ere ikusgarritasuna geixiago landuko balitz, ez litzateke izango inolako diskriminazio positiborik, ez litzaieke emango aparteko ezer, balioko luke, beraiek erakusteko zer egiteko gai diren, eta jendeak ikusteko zer egiten duten, nola jokatzen duten eta nola alegintzen diren. Era txiki bat Jasone izu kontu zautzen duzu hori, eta uste dut gainerasko gaintzen duzula futbola baino gehiago den esparru horretan. Titula tiratzen badute, orain kontan zaila izango da gabarra esatatzea, ez? Olako ondoren, atletikek irazen badute. Orain ja kanpoan geratu dira. Baina iraziko balute, iraziko balute mendik beste ez dakizele jaketa baten. Realari aterako diogu urumean gabarra. Ez zabaida hori onda desxente, zenbora desxente. Bai, gainera, kopa irabazi, ez dut gogoratzen kopa edo liga esan, orain dela 6 urte, 7 urte. Liga. Orduan, eztabaida egon zan. Ia gabarra aterako zan, edo ez, azkenien erabaki izan, ez. Eta nik uste dut, denporak aldatzen doaz, eta urrengoan, igual atletikek klubak, berak jasoko daben presio asko handiagoa izango da, eta egin beharko da, besteekin, gizajoekin, gabarrarik ez dugu bateko, urrengo 1000 urtekora arte.